egingo dugu. Lasarte! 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 Lasarte? Gero arte. Egia, ze gora lasarte. Gora gu, Gu etorreitu. Inole zola gu etorreitu lehen da bizikoak, Gora gu! Hori egia da. Isiar oraindik ez da etorri. Beraz, gauza bat egingo dugu lasartearrak. Isiarri dituko diogu denok batera? Ea ba! Isiar! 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 Arratsalde, lasarte! Ongi etorri zuei ere, Aurre hartu didazue gaur. Bai? Ze itxura dau. Ze itxura. Inauteriak pasa ziren, ez da? Bai, baina lasai guk banatu dizkiegu guztiek globoak, txapelak, serpentinak eta traste guztiak. Nik batez ere, hemen lan egin beharra dagoenean, beti mirri egokitzen zaizkio lanak, mirri langile nagusia. Nahi alduzu zuk txapelik? Nik, ez dakipa, ez dakizu itxura aukiko dudan oze arrazoi gati, baina denako labaz zaudete, jantziko aldut? Bueno, zelako itxura daukat? Oso politia zauden eska, primeran zaude. Oso moñoñoa. Eta batez ere koloretsua. Bueno, ongi da, koloretsua, moñoñoa, laia, oso dotore geratzen da publikoa hola jantzita, baina jakin aldaiteke zergatik, Baina, ez da posible. Zer? Baina, txumiskat, txiribiton, ikerketa! Alegia, zu hona etorri zara, normal, eta ez dakizu zeo espakuntza dagoen? Ba, egia esan ez. Osea, ez dakizu isiar... Izili! Barrebusera etorri zera, lasa jasko patxada handi batez, eta ez dakizu, txapel barregarri hori zergatik jantzi dizu? Ba, egia esan ez dakit. Isiar, ez dakizu gaur txanen urte betetzea dela? Ba, ez nekien. Kopilaz, joan dako larun batean, etxaldera barren buzean guandin ningindua zela, esan egitxegun, gaur bere urte betetzea zela. Egia esan da, niri esan zidan, konfiantza nirekin duelako, badakizue, nirekin konfiantza intimoa baitauka. Ba, ez nekien ez, eta orain zegin behar dut. Ez diot oparirik ekarri, ez diot marrazkirik egin. Tira. Lasai, neska, zuek ere lasai, denok lasai, guk tartandi bat erosi diogu, eta denon izenean emango diogu. Ez entzun dudan, guk tarta bat erosi dugu, eta nortzuk gara gu? Nor gara gu, zer gara gu, tartasalea gara gu, nor gara gu, zer gara gu, tartasalea gara gu. Tartasaleak, Ba, lehen ordaintzerakoan ez duzu horrelakorik esan, Jopera, txirri, mesedez, esadi horren materialista izan. Lasai, lagundu egingo diagu, jateko garaian. Aizu, eta tarta hori nun dago? Horratzean, beraz, Isiar, gauza bat egin beharko dugu, txani deitu beharko diogu, noski. Deituko aldu dutenak txani denok batera? Bai? Eba! Txan! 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 Euskarrik asko, baina ze gertatzen da, ba? Zer egiten zute txano horiekin jantzita? Tira, Txan, denok zure lagunak era, ez da? Txan, eta lagunek elkarren artean detaietxoak izaten dituzte, ez da? Bai, Euro Disney emango nauzu. Ez.
txo. Orduan, zer da, zer... txo. Baina, zeite zute dena txaperoiekin jantzita. Tira, esaiozue denok zergatik gauden denok onela jantzita. Txan! Urte betetzea? Zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, zorionak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, zorionak. Urte bat gehiago bete duzu gaur belarritik tira opariak jaso tori zure tartan. Egizu putz, kandela kakabo. Zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, zorionak. Izan zorion gurekin batera, ondo pasa ezazu maite zaituguta, hemendik aurrera, haien ez zuk, asko bete itzazu. Zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, zorionak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, on-onak, zuri-zorionak, zorionak. Txan, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak, motel! Txan, xerrote! Eskerrik asko. Ze. Baina, eskerrik asko, bai zuen lagun jatorra, bai, baino... Txan, tarta atzaizu gustatzen akaso? Goxerik ez, lasai, dena. Inor jakite zenuen nahi, ez da? Ez zera, gaur ez da nere urte betetzia. Bueno, mirriri egin nahi nion txantxa bat izan da, opariak eta lastanak jasotzeko amorkorri bat frogatu dut, eta Jontxo, badabil, funtzionatzen du! Lastanak jasotzeko, Bai? Mirriri egin nahi zenion txantxa bat? Bai. Ederki mango dizkiatirin nik lastanak, txiribiton! Lagunak, amor, hurra guarte, amor! Ederra txarek prestatu diena, Eta izue, ederra tarta hau, kontuatzen zeate? Izugarri hona dago. Izue, hau korrika dabiltzan bitartean, goazen gu ere korrika batean, lehiak idengana, beraz, txikitxokora. Hemen datoz balasarteko gurasoak, beren txikiekin, gure txikitxokoa xutan jartzeko asmotan. Mi esker txiribitan, gidarion. Kaixo lagunok, ongi etorri. Ongi etorri denak. Hemen txeituzue, Enara eta Juan Luis bikote horiko partaideak. Arratsaldeon, zer modu zarete? Ondo. Ondo zarete?
Bia, ikusi duzu Txanek zer egin duen, ezta? Jolas bere inguruko guztiekin, tramposo arrailu horrek. Eta zuek jolas egiteko pentsatzen dut makina bat gauza erabiliko duzuela, hoien artean, urtetan edo hainbat alditan eginiko opariak. Zuk opari guztietatik bat aukeratu beharko bazenu, zein aukeratuko zenuke orain arte indizkitzuenetan? Ordenagailua. Ordenagailua aldaukezuzuk. Ta zeite duzu bezalako neska, etzea hain haundi ere, eta moldatzea altzea zu ordenagailukin. Bai. Bueno, emango aldizkiatzu klasek egunen baten. Bueno. Ziur ni baino gehiago dakizula, eta, bueno, aizue, ongi etorria emateko txala handi bat egiten bai hau, ongi etorri ba! Bigarren bikotea dugu hemen, bi lagunek osatua, eta biek izen bera dute. Jokin, alegia, jokin eta jokin, edo jokin eta jokin. Ongi etorri! Kaixo? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Animoso? Bai. Guzti hau sutan jartzeko esmotan? Bai. Beno, hola, gustatzen zain niri. Eta jokin, zuk balduzu hola gogoko oparirik, hola bat berezia esateko. Bai. Zein? Patinetea. Patinetea, hola, heldulekukingo hietakoa, txirristatxingoa? Bai. Eta zeiten duzuzuk patinete batekin? Jolastu. Nun? Plazan. Lasarteko plazan? Bai. Ze plazatan? Askotan. Askotan, oixe, baten konkretuki ditu gabe. Bueno, baizue, zuek ere gaur jolasin dezazuela gukin, gustora, txala handi bat hauei. Hemen dugu bikote arroxa, Xavier eta Igone. Lasarte guztin oso ezaunek, por cierto. Bueno, Xavier, zer moduz? Ondo. Ondo, jolaseako pronto? Bai. Eta zuk balduzu hola gogoko oparirik bat aukeratzekotan? Bai. Ze opari duzuzu gogokoen? Abioi bat. Bueno, eta guain esango idazue aeroportua dakazuela zuek garaje baten ordez edo hola etxean, ez da? Ez. Zeizinean itzaiten hostalion batekin? Nik abioia esan dezuta. Eta egan egiten aldu? Ez. Eta zeiteu ba abioiak? Jolasteko da. Jolasteko. Hola, besterik gabe, ez da? Bueno, gaur jolas egingo dugu, ez da? Bai. Preparatuta etorrizea? Bai. Entrenamentu gogorrak egin dituzu? Bai. Bueno, ia ikusten den txala handi bat hauei. Orain, txiki hauek gurasoetaz zer esan duten? Entzungo dugu, aizue, baldakizu ez esan duten hauek zuetaz? Ez. Ez diozue deusatera? Eta torturatu dituzue? Pixka bat. Batzuk behiet, bestek ez, jakin nahi nuke egilea zein den. Entzun ditzagun txiki hauen kontuak, zatozte? Kaixo laguno, gun lasartea garra! Alperri bihurria daukalu. Baina gure gurasoak bihurriagoa dira. Nera bat PlayStationera jolasten da eta aitak lurrera botatzen dio lurrera amatxori eta klimak aizen dio eta karigo zuena, janarigo zuena makarroiak dira. Nera aita atezaina da, eta asko gustatzen zaio izatzea. Txikitan, bombilla bat kendu zuen eta kabletatik kendu zuen, eta erantzita geratu zen. Nera aitak asko torturatzen eta egun batian txirrindazen joala etxeko lore bat buskatu zuen, erorita. Eta beste egun batian de bai, usoan zatetxia iten aizala, telatu egiten zeon, plastikoakin da telatutik bera erori izan da, pizten puleta sartu zen. Hiru hau zeitzu ziadian, fuera! Beno, irukote, ez garbirik geratu bada, hauen esanetan behintzat bihurriak eta gainera baldar xamarrak zarete. Egi alda hori. Bai? Izango da. Pixkat. Pixkat. Bueno, zuen baldarkeri hori dantzan ere ikusten den edo ez jakiteko dantzan jarriko zaituztet beroketarik eginez. Zuazte gurasoen gana, beroketarik egin behar ditugu eta altxa denok, zuek ere, eta etxekoak zer esanik ez. Ia, txikitxoko beroketariketak.
Etorriko zineten lehendak diziko proba honetan, dardaroskopioa dugula. Hemen gurasoek beren templea erakutsiko digute. Az gaitezen ba, Juan Luisekin gure lehendabiziko lehiakidearekin. Zer moduz zelako templea daukezuzu, Juan Luis? Gauz egiteko eta hola, nervio apurrik balduzu edo bestela lasai egituzu gauzak. Segun zertako. Segun zertako, ba ikusiko dugu gaur enten, zer moduz moldatzen zaren. Aurrera. Ba. Bat, lagundu niri kontatzen. Oso ondo! Oso ondo, Juan Luis! Akats bakarra egin du gizon honek. Jokin, iazuk zer moduz egiten duzun. Ja, jarriko dizut asedan, nik trampa egiten dute, kontatu zeate. Bueno, prestera? Bai. Konto, ja. Bueno. Bueno, Jokin! Bueno, Igone, prest? Bai. Bueno. Ja. Nik ez dut gizonen kontra ez ere, baina Euskal Herriko emakumek daukean templea patxara eta gainea dotore, oso ondo! Txala handi bat bai, beran. Ba, puntuak eman behar ditugu, eta oker ezpanago empate bat euki dugu, biek akats bat egin dutelako, eta kasu honetan puntuak emateko garaian, kilometro banatzeko garaian, bikote berdari kilometro bat emango diot. Bikote hori ari aldiz, 2 kilometro emango dizkiot. Eta bikote arrexari ere akats bakarra egin duenez, 2 kilometro! Beno, lehendabiziko proba egin dugu, lasaitu altzarete pixkat. Zen jende honek ikeragarri beldurtzen du bat, Nik ulertzen dut zuen egoera, oso ondo gainea. Bueno, galderakin hasiko gara. Urrungo probaren izena, galdera azkarrak da. Bagoaz patita batean, Igone, prest, ezta? Bai. Banoa. Aimar eta Asier Olaizola anaiak pelotari bikainak dira. Ez. Bai, koskarrekoa! Ja, Erne, izurdea eta basurdea biak familia bereko animaliak dira. Ez. Ez. Lamiak euskal mitologian gizon handi eta indartsuak omen ziren. Ez. Ez. Gorriak pasaditu esamoldeak norbaitek sekulako ipurdiko hartu duela esan nahi du. Bai. Ez! Kaskarrekoa! Fernando Amezketarrak 1986an turra irabazi zuen. Ez. Ez. Baliarrain Nafarroako herri bat da. Bai. Ez! Kaskarrekoa! Tatxala handi bat berai! Askotan publikoak laguntzen du, baina beste batzutan ez palin bakizu ez esan emakumein astu itezu eta. Bueno, jarra izagun Jokin. Hartu arnasa eta bani joa, Vale. Ja, prest. Bizkaieraz izebari, izeko esaten zaio. Ez. Bai, kaskarrekoa! Vampiro txikia filma euskeraz ikus daiteke. Bai. Bai, oso ondo. Rafael Moneo kursal aretoaren arkitektoa Nafarra da. Bai. Bai, Joseba Deloki txirrundularia Nafarra da. Ez. Ez, ardilatxa Euskal Herriko ardi mota bata. Bai. Bai, Iban Garatek kirol albistegiak aurkezten ditu. Ez. Ez, oso ongi, tatxala handi bat. Ze moduz, Juan Luis? Ondo. Banoa ba, Badakit, musika talde baten izena da. Ez. Ez. Ramon Saizar Vitoria euskal kirolari ospetsua da. Ez. Ez. Euskal telebistaren simboloa igela da. Ez. Ez. Jose azkarra zeaten denak, Libra pixu neurri mota bat da. Bai. Bai. Gasteiztik pasatzen den ibaia adur da. Ez. Ez, oi behidatu egin diazu. Marijaia Bilboko festen simboloa da. Bai. Bai, oso ondo! Enara, gogokin gehatu hartzea. Gogokin, eman nahi, nire permisoa dakezu, maiozuko eskarreko bat. Oso ondo! Eta orain, kilometroak eman behar ditugu,
Beraz, kasu honetan, Igoneri, bikote arroxari, 0 kilometro. Kilometro bat bikote berdearentzat, eta 2 kilometro bikote horiarentzat. Txala handi bat beraiei. Bena lagunok, bai ikusten duzu bezala urrungo proba, zaku lasterketa da, eta hori gutxi balitz txikiak arrautzak goilaraz eutxiaz korrika baten jarriko ditugu. Prest zaudete, ikusten dudanez? Bat, 2 eta 3! Apa! Erori gabe behintzat, bikote hori adikoa lehenik. Apa txikiak, arrautza erori zaizu. Apa, ia, hori da, ama! Segi! Arraitu, Xavier, minartu duzu dugu. Bueno. Eixeri lasai. Igone, ongi? Bueno, hau da emozioa, baina hori da bizitzea emakumea horrela gustatzen zain niri. Erori berbada, erori egiten da, takitxo. Bueno, kilometroak banatu behar ditugu. Kasu honetan, tamalez, Igone hainbeste saiatuta gero pena ematen dit eta, baina 0 kilometro eman behar dizkio bikote arroxari, eta txalo izugarri bat. Kilometro bat bikote berdeari, eta 2 kilometro bikote horiari. Eta izue, markagailuak nola geratu diren ikusteko garaia dugu, eta nola geratu dira. 2 kilometro bikote arroxak, txalo handi bat. 3 kilometro bikote berdeak, txalo hauei ere. Eta markagailua lehertu beharrean utzi dutena, bikote horikoa dira 6 kilometro. Zatozte lagunak, opariak hartzeko garaia da eta zatozte, hemen dira gure lagunak, barrezale txartelak, oroigarriak, kompaktoak, eta izugarrizko opari pilekin, eta hori gutxi balitz bikote horiak, nekazal turismo batean asteburua pasal izango du, berak nahi duen tokian, Euskal Herriko edozein tokitan, eroski bidaien eskutik. Aizue, eskarrik asko etorri zaretelako, Ta txalo handi bat hauei. Gure lagunak jolasean bikaina aritu dira, eta badira, nik uste dut animaliatxo batzuk oso gustora jolasean aritzen direnak. Animali txikiek jolasean gustora egiten dutela iruditzen zain, niri zuri ala iruditzen altzaizu. Bai, ezta? Eta zu ibildiko zeinak animali txikiekin jolasean, hola, beraiekin lurretik barrena atakatu txikiekin, etola? Bai. Bueno, badugu guguk saioan lagun bat, ez dakit ezautuko duzuen, urte batzu baditu emakumea ez da gaztea. Uxoa otxoa izena du, eta animalien laguna da zautzen duzu? Bai, da. Orain, berak bere kontutxoa kontatuko dizkigunez, zuekin, Uxoa otxoa. Hola, Jari, ikusi duzuen nire laguntxua. Bai, zango duzue, baina ze demontre egiten du, Jarik? Jabil jolasten poniarekin. Zer demontre egiten du horrelako animalia batek ondarruko zelai batean, ze ondarru partean gaude. Ara, Jari oso animalia bitxia da, zuek ez duzue inoiz horrelakorik ikusi. Ze Jari, berez, ez da ardi bat, ez, llama bada, gambeluen familiako llama bat. Eta nundi datozen llamak? Zurrutitik! Andeetatik! Bai, Ego Ameriketatik, Peru ingurutik. Eta, hola demontre bukatu du Peru inguruko llama batek, hemen ondarruko zelai batean, ezta? Hoxe galdatuko jozue zuen buruai, jakina, kontatuko izet, oso historia bitxia da. Ara, ondarru partean, bazen, ontxe da bilak entzuten zuen, nola egiten duen. Jari historia kontatzen nahi nintzai zuen, ez da? Bai, ondarru partean, bazen arrantzale bat, itxasontzian ibiltzen zana, mundu osoan gora eta bera. Eta gizon hori bere emazte ikaragarri maite zuen. Hala, senarrak emazteari joaten zen lekutik, zerbait bitxia ekarri nahi izaten zion. Eta orduan, Indiara joaten zenion sekulako oial bitxiak ekartzen zizkion. Eta Ego Afrikatik alako diamanteak, eta beste ez daki nundik ez daki zerta, beste handi baki zerta.
behin batean, Hego Ameriketara joan zen. Eta handik etzekien zerrekarri bere emazteari, baina txunditzeko moduko zerbait nahi zuen. Eta lako batean, handetan zebilela, zer ikuseko. Eta horrelako animali bat esan zuen, hau eman behar diot, pentsatu zuen Jose. Hau eman behar diot, hau bai ez duela nire emazteak inunere ikusi. Eta pentsatu eta egin. Eta gure Jose hau antzan llama bat hartu zuen. Eta itxasontzia sartu eta ondarrura bidean etorri zen llama eta guzti. Jari, ez da txalupan etorri zinela zu. Bai, halako batean jetxi izan ondarren da, mundu guztia imaginatu zazue. Mundu ze baina, ala, Jose, baina zeite. Eta baina, no, animali bitxi horrekin da. Bera, pozik, arrozi joan, nire maztea txoratu ingo da. Iritsi zan etxeata, jozuen atera podazo bat jarri zion hemen lepoan jariri eta. Iritsi zan etxea. Eta emaztea, baina, Jose, baina zekarriak, baina hau zer da, baina ni zein berdet animalia honekin. Ez altzaizu gustatzen da gizon ararte, baina ezin dugu hemendik, baina mesede ez emakume, baina zinko dugu hemendik bidalita ez dakizeta, bakizeta. Tia, botikan, animali zarra hau etxean, no? Baina, poliki, emaztea pena eman zion, eta asitzen bat, jari bakizu oso mimosua estan, eta emazteari musuak ematen txizkion, eta emazteak bikaragarri maite zuen. Eta gizonak berriz bakizu ez egertatzen zitzaio, Jose. Itxasuan ibiltzen zenez, batea eta bestea. Etxera iristen zen bakoitzean, jari, badakizu, llamak. Zer egiten duten, txistu bota, txu. Eta honek, ez zuen ezautzen, Jose. Oso gutxitan ikusten zuetan, Jose etxera iristen zen bakoitzean, txota, txistua botatzea. Demoniozko animalia jari aldintzak hemendik. Eta horrela ibiltzen zen, asarre bizia. Eta orduan, bakizu zera bakizoten. Ara, Jose etxean dagoen bitartean, jari hemengo zelai honetan ibiltzen da, 3 ponitxo hauekin batera. Eta Jose itxasoan dagoenean, eta emazte bakarrik, orduan bakizu zer egiten dute. Jari korrik etxean joaten da. Mira, Jari, nun zaude maitia, etorri. Jari, agur esan, Jari, agur. Agur ikuste duzu Euskal Herrian ze animalia bitxia dauzkaun, ez da? Benetan, kontu zoragarriak emakume honek ekartzen dizkigunak. Ondarruako llama honen historia hau eta... Zaude, xier, gauza bat esan dizugu. Stop! Uxo hau itxoarekin hitz egin dugu, beraz konexio ez apurtu mesedez. Moztu dugu konexioa, ja da, ez da, hemen gurekin. Baina zertzen duten bain premiazkoa berari esateko? Berarekin itzen genuen bakxu bera, igildon badira, igel txiki polit batzuk, eta bere launa nola den, bere joaten denean, basuretatik ateratzen dira, eta berarekin itzegin nahi goen, hain dira politak ez da? Hain dira politak gainera, igel txiki, hain politxo. Abesti bat egin genien. Badakit zerekin genezaken, begira, zuk aurki berarekin ez egin beharko duzu, ez da Ixiar? Bai, nik telefonoz itzen godu beraiekin, gauza pare bat esateko, badauzkat, usueri esateko. Begira, esaiozu, aurki eraman gaitzala igelak ikustera. Eta bitartean, lasarten gaudenez, zuen gandik oso gertu bizi diren igeltxo hoiei, zuzendu diegun, kantua egingo dizuego? Oso, ongi hori egina dago, ongi da. Igeldoko igelak, hain igel euskaldunak, gutxita txikia dira, kolore berriak. Igeldoko igelak, hain igel euskaldunak, gutxita txikia dira, kolore berriak. Mesedez, denoko bebearrez, egin dezagun bateran, Ordea! zu horretan ni hemen. Igeldoko igelak, hain igel euskaldunak,
gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Mesedez, mesedez, denoko bebearrez, egin dezagun batera. Ordea, zu horretan ni hemen, igeldoko igelak, haigigel euskaldunak, gutxita txikia dira, kolore berde argiak. Igeldoko igelak, haigigel euskaldunak, gutxita txikia dira, kolore berde argiak. Ez dakipa Eurodisnein igeldoko igelik izango den, baino badakidan azera da, han animalia izugarrezko pila dagoela. Eta zuetariko lagun asko ere, ara bidali nahiko genituzkela ere, egia da. Badakizue, eroski bidaien eskutik, bi bidaia zozketatzen direla, launa pertsonarentzako. Beraz, zer egin behar duzuen, bidali, zuen marrazkitxoak, zuen olerkiak, zuen altxor txikiak, guri barrebusera. Nora, 9. postakutxa, 20.080 Donostiara. Eta bertan parte hartzeko aukera izango duzue. Adibidez, jaso dugu beste gauza askoren artean, olerkitxo bat, Miriam Argiberen eskutik, zarauztarra bera. Eta asmakizun honek honela dioia asmatzen duzuen. Karakolak buruan, beti irribarrez, begi txiki biziak, algaraz eta pozez. Nor da? Nor da, iasmatzen duzuen, besteik ezpada bere argazkia ikusita? Bai, hoxe, Mirri da, tain gauza politia bidali digulako, txalo bat joko diogu, Miriam Argiberi. Eta jakin ezazuela, zuek ere parte hartu nahi baduzue, nora bidali badakizuela. Beraz, zorte hon, eta orain beste zerbaitera egin behar dugu. Guk gauzak banatzea eta opariak egitea eta aldugun guztia zuei ematea izugarri gustatzen zaigu. Kasu honetan, 2 patinete ditugu zuentzako, hemen zaudeten guztientzako, atera zuen txartelak, gure txirrista txingoak martxan dira eta zuen gana heltzeko. Horretarako laguntzailea behar dut. Datorela gurekin txikitxokoan izan den, enara laguntzera, zatu. Dimendata. Gaixo, txalo bat berai. Nahi duzunean, atera zenbatitxoak, bai? 0 da lehendabiziko zenbakiaren 100-enekoa. 6a 10-ekoa. Eta 9, beraz, 69 zenbakia duena urbildu den jakorrika batean. 2. zenbakiaren lehendabiziko zenbakia 4a 100-enekoa. 0 10-ekoa. Eta 5 batekoa, beraz, 205 da 2. zenbakia. Bueno, badatuzela, lagun hauek, eta zuri eskarrik asko laguntzagatik. Txalo handi bat berai, eta zatozte sarituak, datuzela patineteak ere, oixe! Kaixo, arratsaldeon, zer moduz? Oso ondo. Nortzu zaituzte guzuek? Ian, zein da mendagon txiki politau? Xavier, mutil haundie gero, Bai. Bai, oixe, eta zure ondon da hon eskatiki hau zein da? Zein da hau? Ni da hori? Pili. Pili da neskatiki hau. Eta zu zen nahi da hemen? Esan altu denak entzuteko. Patinetea. Bueno, hartu patinetea eta segi lasarten barrena, bale? Eskarrik asko tortzagatik. Eta zuek nor zaituztegu? Ni Eduardo. Eduardo, eta hau? Nola? Leire. Eta zuk patinetetxoa nahi duzu? Hartu zuk ere? Eta ibili asko. Aio! Batzuk poliki eta beste batzuk azkartxeago joan dira txirrista txingoan. Eta ondoren datorren lagun honek gauzak izugarri azkar egiten ditu guk ikusi ale izateko. Ez dakigu zer egiten duen. Bai buruz eta bai eskuz. Zeinetan zari nahi zen ongi dakizu denok. Zuekin, Txan Magoa!
Arratsaldeon. Soka. Soka sendoa. Hartzak, hortzeok. Soka tira! Benetan indartsuak, Baina, bakizute indarra non euki bar da, Hemen ez, hemen txe. Askatu, eskarrik asko, laguna. Bueno, zertarako indugu soka tira txikia? Denok aski ondo, ikustazu, Soka sendoa dala, Aintzinako jokua. Soka eroa. Baina, Jontxo, aintzinako jokua hoiteko, bi soka behar ditugu, bi soka. Nola lortuko ditugu bi soka, ba? Mos. Mosten, oida, edo kortatu. Oida, mosten, baina nola? Bi puntxa parekatuz, automatikoki, erdiako kantzen zaigu. Jontxo, ze kurioso, Adi, bai, bitxikeria. Erdiako gatu ezkero, goraizeak sartu, mostu, dekut, inuesez. Eta bisoka lortuko nituzke. Bai, ala ez. Oso ondo, bueno, ordu, hemendikan aurrera askatuko nuke denok, bai bekoa, bai goikoa eta bai etxean zaudetenok, adiotia, ondo? Bi puntxa, erdia, eta zeozer mosteko beharko deu. Zeozer mosteko beharko deu, oida, eskarrik askan hori. Goreizeak, Adi, erdia ondo kokatuta, goreizeak sartu, 1, 2 eta 3. Mostoldeu? Osondo, oain galdera latza, Torin hori, eskarrik asko. Galdera latza benetan, zen basoka ditut eskutartian, 1, 3, 5. 3, kalera! Txantxa besterik ez, oi da. 2, bai lasarte txinan edo Pernambuko, soka bat erditi mosten balin badegu, beti, bi soka lortuko ditugu. Bai? Oi da, eta konturatu altzareten magok zea bilezi berezi daukagun. Goitikan, xapo, oi da, eta betikan didio. Jontxo, bat beste baino asko luze gauza zaigu, baina lasai, soluzione magika, errepikatuko dugu. Ze. Zeo ze arraro ikusi ezkero, txalotu, eskerrik asko, bai. Ez da posible! Txarto atera eta denak txalotzen. Hau da kategorizko ikuslegoa benetan. Oi bai, honetan bai. Bi puntxa, erdia eta mostuko deu. Mostuko deu. Jontxo, goreizi? Magia sinisten dugu? Baten denok, 1, 2, 3 zenbatuz, ondoren birikak aizez bete eta putz. Eta magian sinisten balin badegu, magia lortuko dugu. Aurrera. 1, 2 eta 3. Jontxo. Baita kobertura baukagu. Adi, 1, 2 eta 3 puntxa. Eta erdia hondikan, imakulatu. Jontxo, zingo dugu, baina mostu esaten da mostea, zer mostu dugu, errepikatuko dugu, bai, aurrera, denok. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3 eta 4, ze Jontxo, zer da hau? Zer da? Panki bat, oi da, adi! Txantxa aparte, txan ez daitegu bat, txantxa. Ze esan du hasiera batian, bi soka bergen ditula? Birikak ez bete. 1, 2 eta 3. Putz! Eta guain bai. Jan Andreok, 1 eta 2. Eskarrik asko, Lasarte, eskarrik asko. Adi. Ona iritsita batzuk esate jate, txan. Posible alda asizean bezala bukatzea, nola? Soka berri eina. Baina kontu atazate, zein darra dauka gure putz. Aurrera, deno batera. 1, 2 eta 3. Bi soka. 1. Eskarrik asko. Adi. Oain, hemen lagunen artean gaudela eta beste bitxikeri bat. Adi, apunta gartu gero galdera kongoia, Adi, behitxo. 2 puntxa, erdia eta txambagoaren abilelelelezia. Jontxo! Oain, eta puntxa, eta zer, soka bea bakarrik lotu inda. Jan Andro, txaro bero bat. Eskarrik asko.
Hauxa dezu. Soka lotzen da banatzen da bere kabuz. Beraz, finito kaput bukatuko dugu Amaia. Amaiera eritxe abitu, Bi ere daukagu, joko honi, joko bukatzeko. Bata magikoa izango litzake 2 puntxa, erdia eta txamaguaren hortz zorroztuta. Bisoka. Txo! Eta badago konpontzeko bestera bat, ez dala oso magikoa. Baina Bizkai aldea ez dut bezala, Jontxo, txirene. Ze, hoi aurpegi gogorrak, hau ez da magia, ez, magia sinisten dugu? Aurrera, 1, 2, eta 3, putz! Oain bai, txalo bero bat, eskerrik asko. Hau da, kategorizko ikuslegoa. Aurrera! Eskerrik asko Lasarte, eskerrik asko benetan. Bueno, gora bihotzak eta eutxi goiari. Agor, arillo!
Mirri, txiribiton, enekien hemen zinetenik, min hartu aldo bizkarrean. Lasai, txirri, ni bizkarra ondo xaok. Nire makile horrek ematen zidak pena. Nire makila oso ondo zegok. Nire bizkarra ere bai. Txiribiton, askar masajea. Horrela ez. Birri, txiribiton. Zer iruditzen? Zer iruditzen? Zer iruditzen? Bai. Ja, je, ji, jo, ju. Zuek barre egin orain, baina gero egingo duzue barre nik pilota zulotxoan sartzea lortzen dudanean. Txirri. Zer? Eta xertarako sartu nahi dut pilotatxoa xuluan. Galdetu aldio pilotatxoari xuluan sartu nahi ote duen, Zer dio pilotatxoa, txiribiton? Ikusten! Mirri, txiribiton, ez da pilotaren kontua. Hau kirol bat da. Golfa. Eta ni prestakuntzak egiten ari naiz, orain egongo den lehiaketa garrantzitsu batean, irabazi nahi dudalako. Eta balakizu ez de sari dagoen hor, Kopa eder bat! Kopa hori, geuk irabaziko diegu, gauza guztietan honenak garelako, eta baita horretan ere. Mirri, txiribiton, sentitzen dut, baina makile hau nirea da. Eta guk, profesionalek, ez diegu bestei gure materiala uzten. Beraz, momentuz, ikusi eta ikasi. Txirri, lasai, segi ire makilarekin, Guk behar diegun guztia badiagu eta. Guk Euskal Golfa egingo diagu! Txiribiton, esalduk kopa irabazi nahi. Badaki zertatzen saion. Nik irabaziko dudala badakienez, ez du parte hartu nahi lehiaketan. Orain ikusiko duzue, norden Mirri goflaria. Txema Olazabalen, irakaslea. Urrutina botalia! Wow! Ez, Mirri. Pilota ukitu ere ez duk egin, Mirri. Orduan norbaite mugitu izagarra, Inork ez dik mugitu ire hankatartean dagoelako eta izkutatu dualako, Mirri. Ikusten, hemen zizarea xaok. Zizarea mugitu dik izagarra. Zizarea duk kulpantea. Mirri, nik horrez diat zizare bakar bat ere ikusten. Ez? Ez. Nostin, nik lendu dago. Tira, alde itzazue, nik erakutsiko dizuet eta nola jokatzen denotan. Alde! Txirri!
Urruti bota bera alduko, xe urrutire bota bera alduko. Mirri, urrutira ez, zuloraino bota behar dut, zuloan sartu behar baitut. Konforme. Txorro. Txirri, moskortu aldaire pilotatxoa. Moskortu, nik erakutsiko dizuet nola dagoen nire pilotatxoa. Ea. Txirri! Zer? Mesedez, ondo kontzentratu, Ondo kontzentratu. Bai, noski. Baina non dago orain nire bola? Mira, txirri! Airean! Urrutira bota du. Bai. Itxoin! Zer? Antxatorrek! Txirri, baina zenbat bota dituk? Beste bat! Txirri, baina zenbat bota dituk? Beste bat! Aizue, ikusi alduzue, lasarteko sausta baserretik ekarri daten xestua sagarre derrez eta arrautza freskoaz beteta. Zertan zabiltzate? Golfean. Golfean? Nahi jolazten. Zer ondo? Zuk ere jolaztu nahi alduzu? Ez. Ni otar baten bilan abil. Lasarteko sausta baserriko maritxuk ekarri didana sagarre derraz beteta eta arrautza freskoz. Bekizu zetik ekarri egun gero merienda derrat egiteko. Ez da bau izango otarra. Bai. Eta buru gainen daukezun txorikaka hori ez da izango maritxuk bidalitako arrautza dozena. Txirri, baina. Eskerrak gutxienez 3 sagar geratzen dira. Mirri, hartzazu bat. Txiribiton, hartu bestea. Ta 3. niretzako, eta gainera batega batzeko zaitut, naskarrikeri hau indezulako. Hoxe. Jan, txon, oraindik ez. Tira, zatoz txirri, zatoz aurrera, mesedez. Aizue, gauza bat esan behar diegu lagun hauei. Gu, hemen dibagoazela. Baina datorren astean, hemen izango garela berriz lasarten. Zuekin egoteko, ongi izan bitartean. Datorren astean arte, lasarte! Hemen utzita gure adiskidea.